Jarraian azalduko ditugu pixkat, zein dian greba honen arrazoiak eta zergatik greba batzorde honetatik deitzen ditugun lasarte horiatak urtarrilaren 30-ko greba honetan parte hartzea. Eta igual, hemen greba batzordeko kideak gaude, Olatza Erozena eta nik denan buru ingo ditugu ingo dugu pixkat testu ingurua edo kokatuko dugu greba, eta gero 3 kolektibo ezberdinetako kideak daude hemen, Saioa Gomez mugimendu feministatik, Oiane Etxezarreta gazte bestela edo gazte kolektibotik, eta Jose Manuel Aramburu pentsioduna. Orduan, hasiko gara besterik gabe. Iten dugun irakurketa da, gaur egun bizi dugun egoera ekonomiko eta soziala sostengaezina dela, bai eremu produktiboan, baina baita ere eremu erreproduktiboan, alde batetik dauzkagu pentsio publikotan, azkeneko urtetan eman dian murrizketa guztiak reforma ezberdinen bidez, eta Toledoko ituna eta elkarrizketa sozialaren markoan, murrizketa hauek 3 bidetatik eman dira, alde batetik pentsio berrietan murrizketak, beste aldetik eroste ahalmenaren galera bat, eta beste alde batetik erretiro adinean atzeratzea. Lan munduan ere ikusten dugu prekaritatea estrukturala dela, eta gaina geroz eta handiagoa dela, eta hemen ere hainbat lan erreforma eta negoziazio kolektiboko erreforma eman dira azken urteetan, eta horren ondorioak dira langabezia, behin-behinekotasuna, lanaldi partzialak, erosahalmenaren galera, soldata arrakala, azpikontratazioa, edo uberizazioa eta holako formula berriak, edo etxeko langileen erregimen berezia. Baina, beste alde batetik, ikusten duguna da prekaritatea lan mundu formalaz askotaratago dijoala, eta prekaritatea dela azken finean bizitza sostengarritasuna bera arriskuan jartzen duna, Eta lan eremuaz gain bizitza sostengatzeko egitura kolektibo eta publiko horiek prekarizatzen ari diala, babes sozialeko sistema eraitsiz, bai osasungintza, hezkuntza, etxe bizitza, prestazio sozialak, zaintzak eta bar. Beraz, aberastasunaren banaketa, geroz eta bidegabeagoa da, eta pobrezia eta babesgabetasun soziala geroz eta handiagoak dira, eta guzti honek gaina dauka izugarrizko genero impactua, prekarizazio guzti honek aurretik zeuden desberdintasun edo zapalkuntza guzti horiek areagotu egiten ditu. Horregatik, garbi daukaguna da gutxiengo baten alde eta gehiengo sozialan kontra dijoan logika honekin puskatu behar deula, eredu sozioekonomiko alternatibo bat behar deula, eta zaintza eta bizitza erdigunean jarriko ditun sistema berri baten beharra daukagula. Gaina ikusten dugu azkeneko urtetan, eman dela aktibazio sozial bat, mugimendu ezberdinetan, alde batetik hor dauzkagu 2008 eta 2013 bitartean indako 6 greba orokorrak, mugimendu feministan indartzea, eta honekin batea 2018 eta 2019ko 2 greba feministak martxoan sortzean, krisi klimatikoan inguruan ere sortzen ari da mugimendua, lan munduan geroz eta handiagoak diren gatazkak, pentsiodunen mugimenduak ere 2 urte daramatza astelenero mobilizazio oso jendetsuak iten, eta eta honek ematen digu aukera aurretik deskribatutako egoera horren aurrean erantzun bat antolatu eta mobilizazioak areagotzeko. Horregatik, urtarrilaren 30ko greba orokor hau ikusten dugu lan, pentsio eta bizi duinaren aldeko borrokan, gabiltza mugimendu ezberdinek bat egiteko aukera bezala. Greba orokor hau sisteman aldaketa erradikala bultzatzeko eta ofentsibara pasatzeko mobilizazio erraldoi bezala ikusten ditugu, eta gobernuak eta patronalak interpelatu nahi ditugu ez bakarrik egungo sisteman kontra, baizik eta beste eredu alternatibo horren alde. Eta horregatik, aldarrikapen taula bat badukagu, 3 ardatz dituna, lanak, pentsioak eta eskubide sozialak, eta garbi daukagu ere, aldarrikapen taulan agertzen diren neurri guzti hauek, bururaino eramateko, lan harremanetarako esparru propioa behar degula, baita ere pentsio sistema propioa behar degula, eta horregatik burujabetza
eskatzen dugula, baina era berean, konstiente izan behar dugu ere, gaurdanik, ez, urratsak eman ditzazkegula norabide hortan. Eta zentzu hortan, alde batetik, EAE eta Nafarroako erakundeei erabaki zehatzak hartu ditzatela exigitzen diegu, ez? Hala nola, bertako aurrekontuen bidez, gutxieneko pentsioa 1.080 eurotara igotzea, edo enplegu publikoan, nahiz azpikontratetan, 1.200 euroko gutxieneko soldata eta 35 orduko lan astea ezartzea, etxe bizitza eta RGIan inguruan ere, bakarta sozialetik planteatu zen, herri ekimen legegileari bide ematea, edo lan arloan soldata arrakalarekin, diskriminazioarekin da indarkeria matxistarekin amaitzeko neurriak hartzea. Eta beste alde batetik, EAE eta Nafarroako patronalak ere interpelatzen ditugu, aldarrikapen taulan agertzen dira neurri horiek aurrera ateratzen. El modelo económico y social que conocemos actualmente es insostenible, tanto en el ámbito productivo como reproductivo. Las pensiones públicas se han venido recortando de manera continua en el marco del Pacto de Toledo y del diálogo social y a través de las reformas del 2011, por 3 vías: recorte de las pensiones nuevas, pérdida del poder adquisitivo y retraso de la edad de jubilación. La precariedad en el mundo del trabajo es estructural y va en aumento. A raíz de las reformas de negociación colectiva y laborales desde el 2010 y 2012. Desempleo, temporalidad, jornadas parciales, pérdida de poder adquisitivo, brecha salarial, subcontratación, uberización, etcétera, etcétera. Pero la precariedad no acaba ahí, pone en peligro la propia sostenibilidad de la vida. Además, del ámbito laboral se están precarizando las estructuras colectivas y públicas que sostienen la vida, destruyendo el sistema de protección social, sanidad, prestaciones sociales, vivienda, cuidados, etc. Por tanto, la distribución de la riqueza es cada vez más injusta y la pobreza y la desprotección son cada vez mayores. Todo ello provoca un enorme impacto de género, ya que todas esas precarizaciones no hacen más que agudizar las desigualdades y opresiones existentes de antemano. Por ello, tenemos claro que no se debe romper con la lógica que favorece a unas pocas personas y va contra la mayoría social, y que necesitamos un modelo socioeconómico alternativo y un nuevo sistema que dé centralidad a los cuidados y la vida. En los últimos años se está produciendo una actividad social, 6 huelgas generales entre el 2008 y 2013, un movimiento feminista reforzado, con las huelgas feministas del 2018 y 2019, el movimiento de pensionistas, el que lucha contra la crisis climática, los conflictos del mundo del trabajo. Esto nos da la oportunidad de organizar las respuestas e impulsar las movilizaciones contra las situaciones citadas. En consecuencia, la huelga general del 30 de enero será una nueva oportunidad para que podamos confluir los movimientos que luchamos por un trabajo, unas pensiones y una vida digna. Vemos esta huelga general como una movilización masiva para impulsar una transformación radical del sistema y pasar a la ofensiva, para interpelar a gobiernos y patronales, no solo contra este sistema, sino en pos de uno alternativo. Por ello, los diferentes agentes que integramos la Carta Social hemos elaborado una tabla reivindicativa que gira en torno a 3 ejes: trabajo, pensiones y derechos sociales. Con el fin de llevar a cabo las medidas recogidas en la tabla reivindicativa, necesitamos un ámbito propio de relaciones laborales, además de un sistema de pensiones propio. Por tanto, con el fin de poder realizar la transformación social y garantizar nuestros derechos, reclamamos la soberanía, de la misma manera que pueden dar desde ya pasos en esta dirección. Por un lado, exigimos a las instituciones de la CAF y de Navarra que tomen medidas concretas, como el incremento vía presupuesto propio de las pensiones hasta 1.080 euros, establecimiento de un salario mínimo de 1.200 euros y una jornada semanal de 35 horas en el empleo público, tanto directo como subcontratado. Aprobación de la iniciativa legislativa popular impulsada por la Carta Social en torno a la vivienda y la renta básica, medidas contra la brecha salarial, la discriminación y la violencia machista en el ámbito laboral. Por otro, exigimos a las patronales de la CAP y de Navarra
que asuman el contenido de la tabla reivindicativa relativa a las condiciones de trabajo. Ni Oiane naiz, 19 urte ditut eta Boieran naiz. Ikasle naizen arren lan batzuk ere izan ditut, zaintza lanei lotuak, kontraturik gabekoak eta prekarioak, emakume gazteei egokitzen zaizkigun horietakoak. Gizarte langintza ikasten ari naiz unibertsitatean, baina badakit honek ez didala bermatuko etorkizunean lan duin bat izatea. Nire inguruan jende gutxi ezagutzen dut ikasi duen horretan lan egiten duena, eta gehienak lan prekariotan dabiltza. Badirudi behin-behinekotasuna, lanaldi partzialak, lanordu asko eta soldata baxuak, langabezia eta abar gazteon patua direla lan munduari begira. Nire lagun batek 25 urterekin aurrekoan esaten zidan 57 urte dituen bere aitak baino lan kontratu gehiago izan dituela jada. Langile pobre izatera kondenatu nahi gaituzte. Orain kanpoan ikasten dudanez, ikasle pixu batean bizi naiz, baina badakit ikasketak bukatzean gurasen etxera bueltatu beharko naizela. Batek daki noizalko naizen independizatu, kontuan izanik etxe bizitza eskubide bat dela dioten arren, alokairuen prezioa bataz bestekoa 1.000 eurotik gorakoa dela. Gazteon bataz besteko soldata baino altuagoa, eta zer esanik ez emakume gazteona. Emakumea gaztea eta boiera, etorkizun beltza, borrokarako grina, etorkizunak honoreztatzekoa. Ni ere urtarrilaren 30ean greba orokorra. Ni Saia Gomez Tejeria naiz, irakaslia naiz, Lasarteko institutuan eta Lasarte Moriako kidea naiz. Argi daukat bai hezkuntzatik, bai langile bezala eta baita feminista bezala ere borrokatzea dagokidala sistema heteropatriarkal, kapitalista eta arrazista honi aurre egin eta bizitza eta zaintzak erdigunean jarriko dituen sistema berri bat eraikitzeko. Egunero ikusten dut emakumeontzat gutxi batzuek idatzi duten etorkizuna eta kondenatu nahi gaituzten patuan niregan edo nire inguruko emakumeengan. Eta hori delata, berri bara ateratzea besterik ez daukagula iruditzen zait. Enpleguari eta pentsioei dagokienean berriz, emakumeok egoera beltza pairatzen dugu. Esaterako, soldata eta pentsio arrakalak, diskriminazio eta jazarpen anitzak, lanaldi partzialak, pobrezia, langabezia tasa altuagoak eta etxeko langileen erregimen berezia pairatzen ditugu emakumeok. Lan eremu formaletik kanpo ere zaintza lanak gure gain daude, dudipe. Izan ere, martxoaren 8ko bi greba feministek argi utzi zuten, eta argi utzi genuen modun, sistema honek ez du funtzionatzen emakumeok doainik eta modu ikusezinean egiten dugun lan erreproduktibo guzti horiek gabe. Greba egunean ere, nork ahalbidetuko du gizon guzti horiek goizian goiz piketetan egon alizateak? Nork prestatuko die 11-ekorako bokailua? Nork kafia? Nork garbituko dizkio jantzita daramatzan gantzontziloak? Nork jarri ditu hortzetako pasta, zepiloa, komun garbi-garbilan hortzak garbitu ditzan, gizon horrek? Nor zainduko ditu bere seme-alabak berak piket eta manifetan kalian espazio publikoa okupatzen duen bitartean? Eta hurrengo egonean? Nor joango da bere alabaren tutoretza bilerara, esaterako? Dudik gabe, ni ere urtarrilaren 30ean ez nahi lanera joango. Mantala balkoian zintzilikatuko dut, brazalete moria jantziko dut, eta enplegu eta zaintza greba egingo dut. Ni Jose Manuel Aramburu naiz eta pentsioduna naiz. Bizitza osoa darama lanean eta azken urtetan ondo izerretuta zegokida. Pentsioan ematen ari diren murrizketak pairatzen ari naiz. Etorkizunaren eta beltzagoa ikusten dut, borrokatzen ez badugu. Ez da harritzekoa. Aurretik Oiane eta Saioak deskribatu duten lan munduko egoera kontutan izan da. Izan ere, lan duinik gabe ez dago pentsioi duinik. Baina bauden niria baina beltzoago. Ikusten ditudan egoera eta etorkizunak eta horregatik ere borrokan diardut. Bereziki gazteenak eta emakumeenak. Bide honetatik jarraituz gero gazteek ez dute pentsiorik. Inoiz jasoko. Eta astelehenero nirekin batera mobilizatzen diren emakume pentsiodunen egoera oso gogorra da. Anaren kasua esaterako. Bere bizitza osoa eman du lanean, etxetik kanpo.
eta etxean bertan. Bere ingurukoa zaindu eta osatzen. Baina orain ez dauka berotuko duen inor ez da dirurik negu horrian kalefazioa jartzeko ere. Bere pentsioa 500 eurotik berakoa da. Emakume alargunen laurdenarena bezala. Diru sarrerak bermatzeko errenta edo RGI-arekin osatzen du bere hileroko diru sarrera. Baina horretan ere murrizketa eta murrizketaren atzetik. Beraz, gugatik, emakume, pentsiodungatik eta gazteengatik nik ere urtarrien 30 grebara. Bueno, eta igual, bukatzeko komentatzea, greba batzorde honek, ez, lehen Maialenek aipatu bezala, jada bilera batzuk egin ditugu ja, eta egun horretarako ja, egitarau bat antolatu dugu, bai. Orain arrazoiak plantatu ditugu, grebarako ulertzen dugu 11 arrazoi bat direla kalera ateratzeko, eta ulertzen dugu ere, honek behar duela herri erantzun sendo bat, eta bateratu bat. Beraz, herritar guztiei eskatzen diegu lanpostutik ateratzea eta kaleak hartzea. Orduan, aipatu bezala egitarau oso bat prestatu dugu, egun osoan zehar gauza ezberdinak egongo dira, baliteke aldaketak izatea, baina joango gara abisatzen eta komunikabidei pasatuko dizuegu idatziz. Planteatzen duguna da, goizeko 7:00 kotxe karabana bat irtetea hipodromotik. Kotxe karabana honen helburua izango da, pixkat poligonoak eta herria pixka bat, bira bat egitea eta tailerrak eta fabrikak nola dauden ikustea gure herritik. 8:00 kale bira bat egitea proposatzen dugu okendotik. Kale bira honek, pixka bat egingo duena da, ikusi herria, komertzioekin ere lanketa bat egiten egingo dugu, komertzio jongo gara esku horria banatzen eta animatzen egun horretan iztea, baina pixka bat kale bira hori ere antolatu dugu. 9:00 Hurbilera juteko kedada dago, hemen eskualdetik dago deitua, eta hor merkatalgunea handia izan da, pixka bat ere ara jongo gara grebaren eragina nolakoa dan ikustera. 11:00 planteatzen duguna da bizikletaz edo topoz Donostira jutea. Donostira abiatuko gineke elkarrekin goizeko 11:00, bakoitzak nahi duen bezala, baina gure plantamentua da txirrindan edo topoz garraio publikoa erabilita juteara. Eta ara, 12 laurden gutxitan, amaran, justu Anoeta ondoan, Avenida Madrida bukatzen den lekuan, zutabe bat aterako da, eta zutabe hori Buen Pastorrera jongo da, 12:00 hasiko den manifara. Donostin 3 zutabe egongo dira, 3 zutabe horiek guztartuko dira Buen Pastorren, eta Buen Pastorretik 12:00 abiatuko da manifa nagusia. Manifa ondoren, pixkat indar berritzeko bazkaria egitea planteatzen dugu, bakoitzak norberak bere janaria ekarriz, BM-ko aterpean, ogia eta kafea bertan egongo da, baina norberak bere janaria santzen elkar bilduko gara. Eta 6:00, planteatzen dugu, Lasartetik, okendotik, manifa bat egitea. Beraz, hau da pixkat aurkezten dugun egitaraua, eta Lasarteko herriari egiten diogun gonbitea.